badirudi, horritxo hau irakurtzeko gaizkagoa dela. Egitik, Juanmari, arekituko da bere poema bat irakurtzen. Arratsaldean, gaurko pregoia nik egina da, baina ez dut nik irakurriko. Hona hemen esplikazioa. Poematxo bat ditu, tituluan Erdi Mari. Lagunni bat zorionez, trebea baino trebeagoa. Zentzakit, euseko bitorria eta beratu gabe etorriko zein konpontzena. Ondatzen zein arropa zabatzeko tresna eta beratu gabe izango dut ura haine. Ondatzen zaizki pertsianak eta berri. Horrein, nik mintzamena ondatu zaiz. Ezin duela alegia izan lehen bezala erabili mihia zatona. Baina, lagun adin dut bai, deitu ala esortzen zaidana, eta hausien zikoka. Guztioi dizuet, hartzeko lagun bat oba. Irakur dezan, Erdi Mari Raiak Reboiak, Silberi Dortoka. Altatarrok, krisi bihurtu zaigu minbizi, bihurtu zaigu apokalipsi, bihurtu zaigu ito bez, zuhor eta ni errez. Ondorioz, alaxe gabiltza mundutarrak bidea galtua. Jakin gabe zer esan, jakin gabe zer egin, munduko boteretsuek hanketan kapelizia zurago batzuk, harik komarik zeretela, eta buruan, iraki telebizetako zenturizako bizatzeko, koma bazalazko. Zer gara gu? Antxo horientzat, azteko izaki batzu egin. Baina, ara, psikiatra eta psikologoek diotenez, euren problemei aurre egitea bezain importantea da tarteka atxeden artean. Eta ea horretarako herriko festak baino. Iritsi zaizkigu bai zamantzia da. Eta asko gaitezen krisiak behiko. Asko gaitezen askoan eta laskoan. Asko ezagun bat ebreak eta Ganta bezago baita, bat ezago zorion zatea zabantzuk eta zuki dezagun artean bestean behar dagoen ditza. Bizi dezagun bai, bizitu. Crisis, peor. Ya, la palabra es cuestión. ¿Cómo olvidarnos, sin embargo, de la crisis que estamos inmersos en ella? Sería como sería un pescador que se olvide de la mar en el que... Imposible. Oso avisamos arrantzialak, baina denik eta behin, baketsu. Egin dezagun salto eta lan, baina ez besteen poltsikoan arrantza. Poltsikoa, batzen azen jaunarela ez bada jakina. Edan ditzagun, gara batzuk.
eta egin dezagun parranda, baina gibelak ez estampa. Eta behin esatzen dakita, liga dezagun, ofizio ederren batekin izadezean, 11 uruekin gutxienez. Aldi berean baina, alegin gaitezen munduko boteretsuek, batzen dizkiguten karteak zutak apuzten. Solidaritatea predikatuz eta praktikatuz. Eta alegin gaitezen, batez ere, hauntxe horiek, buruan zartzen diguten horretako lasko zamari zuba erbaten. Eta bada espada, egin gizaino gure otoi salbatziari. Idean galdutako etxaperurik egian lerretak egun. Krisi garaian, laguntza guztiak ere guz izaten dira. Krisia bihurtu zaigu minbizi, bihurtu zaigu apokalipsi, bihurtu zaigu ikobel, zuon eta ni hemen. Ea vuelta baten biogurne baile. Por tanto, contemos de las fiestas, de los que olvidan que la crisis se ha convertido en cáncer, se ha convertido en apocalipsis. De aquellos polvos inmobiliarios vinieron estos lobos. A ver si le damos la vuelta entre todos. Beteguaren ordu inunean, kaleko eta etxeko gaztia ugari zuen, izalpea